Kaixo, oraingo honetan ikusiko dugu nola argazki bezala dugun testo bat bihurtu dezakegun testu editatzeko testoa Google dokumentuak erabiliaz. Horretarako hasiko dugu saioa gure Googleen kontu batekin eta joango gara Drivera. Driven egingo duguna izango da berria eta kargatu guk nahi dugun fitxategi hori. Kasu hontan egongo da dokumentua karpetetan, dokumentu hau da, liburu batetik ateratako horri bat, eta dokumentu hori ikusi dugu ja igo dala, orduan egin behar dugun gauza bakarra da dokumentu hortan klikatu eskubiko botoiarekin eta ireki Documentos de Google jartzen duen horrekin. Hori egin ondoren automatikoki Google dokumentuak eskaneatzen du testoa eta bihurtzen du editatzeko moduan. Ikusten duzu, hemen agertzen da berez testo originala eta azpian testu guztia editatzeko moduan. Hori zendana eta beste bat artea.